Joan den urtean, Deustuko greba batxarraren kideak epaituak izan ziren, Bilboko auzitegian, greba orokorrean gertatutako gertakari batzuengatik. Sententzia haietako bati, Aitor Fernandez, absolbitu zuen, eta 15 espetxe hilabetera kondenatu zituen Jon Tellechari eta Urtzi Martinizi, desorden publikoak sortzeagatik. Adingabeen epaitegiak, Irantxu Jaldabere absolbitu zuen. Martinez eta Tellechea bakarrik kondenatu izan ziren auzitegian egindako pintadaengatik, baina fiskaliak errekurritu zuen sententzia. Rekurtsoa aurrera joan zen eta azkenik bi urte terdi espetxeratzea kondenatu izan ziren. Martinez eta Tellechak ez zuten sententzia onartu eta masa soziala bildu zen gaur Bilbon bera txiloketa saihesteko. San Pedroren plazaren ustea hainbat tentsio momentuak egon ziren, nahiz eta masa sozialak modu pazifikoan jokatzea itxartu bazuen ere. Dena dela, lau atxiloketak egon ziren, Tellechea, Martinez eta bi zibilak.